Bertsozale elkartetik nator, ez dakit zenbatek ezagutuko duzuen bertsozale elkartea. Euskal kulturgintzan ezaguna da, baina seguru nago guztiok ez dizuela ezagutuko gure erakundea. Naiz eta 30 urteko ibilbidea duen eta euskal kulturgintzan oso ezaguna den, baina seguru nago guztiok ez dizuela ezagutzen. Eta gure komunikazio estrategia azaltzera natorrenez, pentsatu lehenengo pixka bat elkartea zer dan esplikatuko izu dela, bestela zaila izango da eta ulertzeko, bai. Esandakoa, orain dela 30 urte sortu zuten, bertsolariek elkarte hau, eta helburua da, bertsozale elkartearen helburua da, etengabe bertsolaritza eguneratzea eta bizi berritzea, bai? Ibilbide honetan, pentsatuko izue, gaur egun erakunde handia da, baina lehenengo hasi ziala eragiletza persona bat, pentsatzete hemen zaudetela mota guztietako elkarteak, horren gaur entzungo dizuena elkarte handi baten esperientzia da, baina hau ez da bapatean sortutako zerbait. Ibilian egindako esperientzia eta jakituria metaketa baten ondorioa da. Hori ondo ulertu, ze bestela zaila da. Gero baitaren nahi zuet esan, hemen aipatuko dudalanik elkartearen komunikazio estrategia, baina lehen aipatu dute aurreko izlariek ere, komunikazioa bera oso gai konplexua da. Eta ni aituko naiz igual, hitz batzuk erabiliko ditut, batzuntzako oso ezaguna dianak edo oso errexak, beste batzuk ez dituzu ezagutuko edo... Bueno, inork zerbait ulertz ez badu, gero galderen tartean galdetuko dira zuela sei asko. Alik eta argien azaltuko naiz, eta ahaleginduko naiz, eta hori, a ber. Bueno, elkartearen helburua da bertsolaritza bizi berritzea, eta gure jardun eremua oso zehaztuta daukagu. Eta hori oso importantea da, helburuak garbi edukitzea. Zintzu dian gure izateko helburuak. Eta bertsozale elkarteak euskalgintzan, kulturgintzan, du bere lan eremua, eta nazioartean ere baitugu harremanak. Ze kantu improvisatua ez da Euskal Herrian bakarrik ematen. Bai, beste kulturetan ere ematen da. Orduan guk zubiak ere eraikitze ditugu nazioartean. Pixka bat kontestu ulertzeko. Euskara da gure lanerako lanabesa, bersotan euskeraz ite deu, eta gero gure lanaren kasik 100 ere euskeraz ite deu. Horrek bere onura ditu, baina bere zailtasunak ere eragite dizkigu, zabalkundean, gero orago aipatuko ditudanak. Gure proiektua hiru hildotan lantzen dugu. Eta hau importantea da azaltzea, gero komunikazioan zergatik eta nola egiten dugun ulertzeko. Egiten duguna da, eta lehen aipatu du gotzonek ere bereiek egiten dutela, hezkuntza arautuan, bertsolaritza belanaldi geroratzen egea, bai? Bueno, hezkuntza arautuan, bertso eskoletan, udalekoak antolatzen ditugu, bai, aisialdiko hainbat ekintza gazteak zaletzeko. Hori oso importantea da. Hori da gure proiektuaren oinarri handiena. Horra egiten dugu komunikazio ekintza handia batetik, baina egiten dugu baita ere, bertsolaritza zer dan erakutsi. Momentu honetan, 57 irakasle ditugu horretara, dedikatuta. 500 ikastetxetan ari gara, mota guztietako ikastetxetan, ikastoletatik hasi, kristau eskolak, mota guztietako ikastetxetan, eta bukatzear den ikasturtenetan 26.000 ikasleren gana iritsi gara, bai? Horrek esan nahi du, urtero, 26.000 lagun desberdinak bertsolaritza zer den jasotzen dutela ikastetxeetan. Horrek, ja, beste posizio batean jartzen gaitu, bai? Jendeak badaki oso gaztetatik behintzat zer den. Batzuk zaletu iten dira, eta horiek bertso eskoletara joten dira. Batzuk bertsolari bilakatzen dira, eta beste batzuk aldiz kultura eragile. Nire kasua adibidez hori da. Nik ikastolan eman nuen bertsolaritza, bertso eskoletan aritu nintzen, eta gaur egun elkartean ari naiz komunikazio lanean. Ez naiz bertsolaria noski, baina badaki zer den, eta lehen aipatu duna gotzonek, pasioz aritu naiteke egiten dugun hau esplikatzen. Maite dudan zerbait dalako. Eta hori antzematen da, elkartea maitasun handiko jendea dago, pasio handiak egiten dugu lana, eta hori gero emaitzetan antzematen da. Egiten dugu hezkuntzako lan hori, gero egiten ditugu plazak sortu, bertsolariek kantu egin behar dutelako, eta orduan baliabideak eskaintzen ditugu, edonork bertso saioak antolatu nahi baldin baditu, produkzio lanak egiteko, karteleria egiteko, bertsolaria deitzeko, kontratazioak egiteko, guzti horretarako baliabideak eskaintzen ditugu, eta daukagu enpresa bat horretarako sortua, lanku izena du. Lanku kultur zerbitzuak enpresa. Eta geuk elkartetik sustatzen ditugu txapelketak eta sariketak. Zertarako? Bertsolariak ezagutarazteko. Bereientzako eskaparetea da. Lehia da eta lehiak badu bere alde ona eta alde txarra, baina alde on handia du eta egiten duena da bertsolariak erakustarazi eta mediatikoki ere bertsolaritza beste leku batera eramaten du. Gero esplikatuko horrek zer egiten du. Eta azkenik egiten duguna da baita ere bertsolaritza ikertu
jakintza horretan sakondu, bai, beti ere berritzeko, bai. Ikerlariek ikertze dute, bertsolariek ere garapen bat dute bide horretan, eta etengabe bertsolaritza berritzen doa. Orduan zikloa da, zaleak sortzen ditugu, bertsolariak sortzen ditugu, plazak bultzatzen ditugu, eta etengabe bertsolaritza bizi berritzen ari da. Orduan, oinarri badago gizartean, ba, segurazki askok ez dutena ezagutuko, baina euskal kulturgintzaren baitan oso errotuta dagoena. Eta zale asko ditugu. Bale, hori da pixkat oinarria. Egituraren ikuspegitik nahiko egitura konplexua daukagu. Bai? Eta horrek barne komunikazioan lan handia egiten dugu. Ez dut gaur esplikatuko barne komunikazioan zelan ike duen, baina nahiko konplexua da. Zergatik, euskararen lurralde osoan ari garelako, eta bueno, ba, arrazoi administratibo eta soziolinguistikoengatik antolatuta gaude 6 elkartetan. Araban daukagu bat, Bizkaian beste bat, Gipuzkoan beste bat, Nafarroan beste bat, bertsularien lagunak elkarteak kudeatzen ditu Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoako lurraldeak, eta gero Euskal Herriko Bertsozale elkartetik erraminta orokorrak lantzen ditugu. Ni Euskal Herriko Bertsozale elkarteko langilea naiz, adibidez, bai? Eta nire lana da komunikazio estrategia osoa gidatzea eta hori bultzatzea, bai? Ez dakite ulertzen da, nazkarriari naizen, ondo. Bueno, ordan egituran ditugu 6 elkarte, eta horrez gain daukagu. Bertsolaritzaren dokumentazioa biltzen duen dokumentazio zentru bat, honek ere 1981an sortu zena eta ibilbidea handia egin duena, eta zerbitzu handiena ematen die adibidez hedabidei, bai, ze hor ditugu jasota ikusentzunezkoak, argazkiak, biografiak, doinutegia, hemeroteka, hedabideetan ateratzen den guztia, hori guztia jasotzen dugu eta gaina erakusgai daukagu, bai, eta eman egiten dugu, zerbitzatu egiten dugu. Eta gero daukagu baita ere, esan dut lehen, Lanku Kultur Zerbitzuak enpresa, saioak antolatzeko, eta baita ere daukagu ikerkuntza bultzatzeko instituto bat edo fundazio bat, Mintzola Ahozko Lantegia. Eta horari gara elkarlanean, unibertsitateekin eta bar, egiten duguna da bertsolaritza ikertu, taldi berean zubiak ere ikitze ditugu, ahozko kultur sorkuntzan ari diren antzerkiko eragileekin, kantariekin, bai, ipuingintzan ari diren eragileekin eta bar. Zubiak ere ikitze ditugu, eta gero nazioartean, kantu improvisatuan ari diren beste eragileekin ere, kanpoko improvisatzaileekin, ikerlariekin eta bar ere, zubiak ere ikitze ditugu hortik. Pixka konplejoa da, ulertzen dute, baina esplikatu nahi zuen ikusteko zabala dela gure proiektua. Nola lantzen dugu orduan komunikazioa guzti hau edukita? Esan gabe doa, internet atariek direla gure leio nagusiak. Edo nork edozein momentutan gure berri jakin baldin badu, hainbat atari ditugu. Batetik daukagu bertsozale.eus ataria, eta bertan lurralde bakoitzeko elkarte bakoitzak bere gune propioa du, bai? Eta bere jario propioa du, albisteak sortze dituzte eta bar. Eta hori gero horri alde nagusire ekartzen dugu. Baita ere bertan dauzkagu, mediatikoki importantearenak diren txapelketen atariak, azpiatariak. Orduan, jendearentzako atari hau erreferentea da eta bertara etortzen dira. Jarraitzaile asko ditugu. Bestetik daukagu bertsoa.eus ataria. 2006an edo interneten bertso saioak egoteko beharra ikusi genuen eta paus hori eman genuen. Orduan, urte guzti hauetan garatuz joan da, ez da gaur egun zena, ez da hasieran zen horrelakoa, baina gaur egun garatuz joan da eta erraminta oso eraginkorra da. Bertan egiten dugu, astero saioak grabatzen ditugu, ez guztia, baina saio batzuk aukeratzen ditugu, eta astero eduki bat igotzen dugu, atari horretara. Orduan, bertsozaleak direnek, astero eduki berritu badute, eta horrek asko elikatzen du. Gero daukagu, Xenpelar Dokumentazio Zentroa daukan dokumentazio guztia eskaintzeko katalogo bat interneten, bdbbertsozale.eus, eta hori asko baliatzen dute kazetariek, bertsolariek, ikerlariek, bai? Eta gero esan gabe doa, Mintzola Ahozko Lantegiak bere ataria duela eta Lanku enpresak ere bere ataria duela. Eta ezinbestekoa dira gure zerbitzuak zintzudian ikusteko eta komunikatzeko. Horrez gain, sare sozialetan ere bagabiltza, hortan ez naiz luzatuko, baina esan nahi nuke bai, atari guzti hauek egunean mantentzea oso importantea dela. Atari bat geldirik eukitzeak ez duela ezertarako balio. Orduan, bai atari hauek mantentzen eta bai sare sozialetan eragiten lan handia egiten dugula. Baliabidea ditugu zorionez horretarako, baina garrantzitsua da gure kasuan. Bestetik hedabideekin harremana da ezinbestekoa.
bai hemen Amagoiak eta guztiak aipatu dutenez, Gotzonek ere bai, guretzako hedabideekin harremana da ezinbestekoa. Gure proiektuak gizarteratzeko bide laguna ditugu, eta elkarra ezagutza handia dugu. Bai, importantea da datu base oso on bat edukitzea, oso ona. Horrek denbora ematen du, urteak ematen ditu datu base on bat edukitzeak, ze datu base bat edukitzeak ez da izen generikoa edukitzea, bai, Euskadi Irratia eta Elbide Orokorra. Da bertan lanean ari diren personak ezagutzea, kontaktu zuzenak edukitzea, zuen gaia jorratzen duten horien kontaktu zuzenak edukitzea, gu kulturgintzan ari gara, eta kultur sailetako arduradunekin zein kazetariekin guztiekin harremana daukagu. Ezagutze gaituzte maila personalean, harremanak beti ez dira errexak, baina normalean oso harreman ona ditugu, atseginak eta bar. Eta asko lantzen dugu gertuko harreman hori, berdinetik berdinerako harreman hori, bai? Guretzako bide lagun ezinbestekoa dielako. Eta oso eskertuta gaude, batez ere euskalgintza eta euskal kulturgintza jarraitze duten hedabideekin oso eskertuta. Gure handikapa da erdal hedabideetarako jauzi hori. Eta gero esplikatuko dizuet horretan ere zer egiten dugun. Baina oso eskertuta gaude. Importantea da, esan dizudana, datu base hon bat, eta harremanak etengabe zaintzea. Eta guk egite ditugu baita ere, ez beti, baina adibidez txapelketa baten atarian, guretzako bertsolari txapelketa nagusia mediatikoki oso importantea da, orduan hilabete batzuk lehenago, hedabide guztietara edo aldugun guztietara bisitan joaten gara, Gotzonek esan duen moduan. Bisitan joaten gara, esplikatzen dugu gure elkartearen egoera zein den. Gauzatzera guazen proiektuaren helburua zeintzu dian. Ze baliabide emango dizkiegun lanerako. Eta bereiek azaltzen digute hedabidearen egoera zein den. Ze baliabide dituzten eta elkarlanak adostu ite ditugu. Hitzarmenak lotze ditugu. Hori ulertzeko. Badira hedabide batzuk urte osoan zehar eta urtero modu jarraituan gurekin lan egiten dutenak eta hitzarmenak ditugu beraiekin lotuta. Guk iten duguna da, astean zehar saio pare bat edo grabatzen ditugu, eta astero, bai irrati eta ETB-ri, zerbitzaten diegu eduki hori, ikusentzunezko eduki hori, beraiek irratsaioak gauzatzeko edo telebista programa egiteko. Bai? Hor adibidez bat tokiko irrati batzukin eta harremana daukagu, etengabe ari dire lanean, Xorroxin irratia, Ataria, Alabedi, Bilbo iria, Arraio irratia, dia tokiko irratiak, ez dianakain ezaguna segurazki, zuentzat, baino eragina handia dute, tokian. Eta gero, Euskal Herri mailan ari diren Euskadi Irratiarekin eta EITB-rekin proiektua ditugu aspalditik. Hitzetik hortzera telebista programa daukagu, ETB-ren lehenengo katean emititzen duguna, eta 30. denboraldia betetzera doa telebista programa hori. Hori izan zen, pauso estrategiko bat, elkarteak bultzatu zuena orain dela 30 urte. Eta estrategikoa izan da, ikusentzunezko hori horregotea presente, bai, telebistan, horrek, zabalkunden laguntziaz gain, bertsolaritzari prestigio eman diolako, bai. Bertsolaritza oraindik ere, askoren buruan, baserriari eta oso tradizioari lotutako zerbait da. Ez dute aditze ematen, ez dute kontutan hartzen euskal kulturgintzako adierazpide modernoa bezala. Eta ikusentzunezkoek, ez telebista bakarrik, internetak ere bai noski gaur egun, hortan asko lagundu digu. Orduan, garai batean programa hau, ETB-rekin egiten duen programa hau egiten genuen produktora baten bitartez, baina gaur egun elkarteak bere ikusentzunezko ekipo propioa du, gure produktora propio daukagu. Orduan, guk ekoizten dugu programa eta bertan gure balioekin ari gara, bai? Beti eskatzen zaigu ikusgarritasunaren alde beste mota bateko programak egitea eta bar, eta ahalegintzen gara, ez egiten oso programa, bai, astunak, ze bertsolaritza bere horretan oso estatikoa da, jarduera gisa. Orduan, gozatzen ez duenentzat aspergarria da, ezagutzen ez duenentzat aspergarria da, eta ikuspegi edo irakurketa telebizio batetik, ez da ulertzen ez da. Baina, zale asko ditugu eta estimatze dute programa hor egotea. Pixka bat hori, eta gero, hitzarmen hauez gain, hedabideekin lantzen ditugun hitzarmen hauez gain, behiek irratsaioak edo telebista programak egiteko aukera izan dezaten, bestetik baita ere publizitate akordioak lotze ditugu. Eta publizitate akordioak trukekoak lotze ditugu. Guk ez dakau diru baliabiderik publizitatean inbertitzeko. Horren egiten duguna da, txapelketa badaukagunean, adibidez, mediatikoki importantea dena, hor euskarri asko ditugu, ateratzen ditugu aldizkariak, ditugu euskarri pila bat, aretoetan bertan erabiltzen ditugunak, internet atariak, bai, esku horriak,
euskarri asko ditugu, beraiek guk difusio emateko, beraien logoa jartzen ditugu, eta beraiek albidetzen digute, beraien internet atarietan banerrak jartzea, eta prensan eta bar, insertuak egitea, bai, paperekoetan tola. Eta horrek, zarata mediatikoan asko laguntzen digu. Horan gaude, jendeak entzuten du telebistan programa bat, edo ikusten du programa bat, irraten ere bai, baina gero prensa irikitzen du eta gure kartel badauka, eta gero, bai, guzti horrek zarata mediatiko handia eragiten du. Bestetik, bai, ekimen asko gauzatzen ditugu, ez da, prentsaurrekoak antolatzen ditugu, baina asko sas gutxiago, garai batean dana prentsaurrekoen bidez funtzionatzen duen tola. Gaur egun edabideetan ez dago lehen zegoen lantalderik, oso murritza da edabideetako lantaldea, eta irauli inda, ez da? Irauli inda lan hori egiteko modua. Lehen erakundeetan, nik urte asko da mazkit komunikazioan lanean, erakundeetan persona bat zegoen, komunikazioan, bai, gaur egun erakundeetan, komunikazioan jende gehiago lanean egia, askotan erredakziotan dituzten baliabidea baino gehiago ditugu. Inbertsio bat inberra daukagu horretan, bai, ne baldin badeu difusio bat egin. Ordan guk prentsaurreko oso gutxi antolatzen ditugu, oso mediatikoa diren momentutan bakarrik, eta normalean egiten duguna daia eduki guztia ematen diegu. Bereiek esan duten bezala, normalean mezua botatzen dau lehenengo, oso labur bat, baina gero bai ematen dugu prentsa bat, edo albiste oso garatuta, ikusentzunezko badia prestatuta baita ere albaldin bada, bai, materiala beraiek ja erabilia izateko errez. Horrek laguntzen du asko, gure lanean. Baliabide asko edukitzea suposatzen du horrek, baina gure kasuan ez da, hori da gure irtenbidea hori izan da. Esan, edabideetara etengabe botatzen ditugula albisteak. Guke jario izugarria daukagu, zorionez gure agenda oso mardula da, etengabe ditugu egitasmoak, bertsolariak etengabe daude plazatan, orduan gure agenda, bai bertsosaioena zein proiektuena izugarria da. Ez daukagu ikusgarretasuna lantzeko ideia berriak eta sortu beharrik, zorionez. Orduan, astero daukagu jareioa, astero daukagu edabidekin harremana, dauzkagu boletinak, webgunera arpidetuta dituztenei bidaltzei dizkiegu boletinak astero, daukagu baita ere bertsozalea berri paper bat, hilean behin argitaratzen duguna, bai paperean eta bai digitalean, eta hori ere edabidetara bidaltzen dugu, ez edabidetara bakarrik noski, bazkideei eta bar baita ere, baina edabidetara ere bidaltzen dugu, orduan komunikazioa da etengabea. Dana dela ez diegu danari ematen indar berdina, ez diegu edabidetara deitzen gai guztiekin, bai? Komunikazio ondo planifikatzen dugu, eta gu badakigu zeintzu dian guretzako momentu estrategikoak edabidetara deitu eta ahalegin bat eskatzeko, bai? Orduan, etengabe goaz jario egiten, batzutan beraiek deitzen digute interesatuta, eta beste batzutan ikusten dugunean guretzako oso importante dela zerbait, geuk deitzen dugu. Eta esaten dugu, guretzako hau interesgarria litzateke, eta ia proposatzen digu nola egin, elkarrizketa formatuan, bozera mailak hau lirateke, ja lanketa bat eginda deitzen dugu, bai, ondo planifikatuta. Beraz, bukatzen joateko, esango nuke, hori esplikatuko baita ere, bai. Normalean guk euskaraz sortzen dugu gure eduki guztia, gure jarduera guztia euskaraz eke dugu, baina estrategikoa dian proiektuak modu atemporalean erdal hizkuntzatan ere lantzen ditugu. Bai frantsesez, gazteleraz eta ingelesez. Gure atarietan, bai bertsozale.eusen da bai mintzola.eusen, erdalguneak ere baditugu, ez dira euskarazko gunean berdinak, beste tempo batekin funtzionatzen dute atari horiek, baina horiek, albiste horiek sortzen ditugunean, erdal edabideetara ere bidaltzen ditugu. Ordan datu base bat ere garatua daukagu zentzu horretan. Bai, estatu espainiarreko, zen frantziko edabidea ditugu, eta atzerriko edabidek ere bai. Eta guzti hau poliki-poliki ditugun erremanen ondorioz sortutako datu base bada, hau ez da bapatean sortzen. Hori da. Eta, txapelketa mediatikoki oso momentu aproposa da, erdal edabidek ere guri kaso egiteko. Ordan, momentu hile baliatzen ditugu, beraien gana jo, edo... Laburtzeko, ikusgarretasunean zerrek laguntzen digun. Oinarrezko proiektua sinesgarria izateak. Hori da ezinbestekoa. Hori proiektu koherentea, sinesgarria, irabazi asmori gabeko proiektu bat izateak asko laguntzen du. Ni nago enpresa baten lana eta bar, kulturgintzan eta musika munduan baita ere,
Eta bai, zailagoa da, produktuak saltzen dituzunean zailagoa da produktu komertzialak, bai? Baina irabazi asmorik gabeko produktu bat edo proiektu bat komunikatu nahi duzunean, edabideak irikita daude, erresago irikitzen diateak, bai? Saltzen dugun horrek gizarteari onura bat egiten diolako, orduan hori potentziala handi bada eta baliatu beharrekoa. Bestetik gure kasuan, bertsolariak egunero daude plazan eta horrek asko laguntzen digu mediatikoki. Eta gero iritzi emailea dira, aurkezleak dira, gidoigilea dira, hor daude presente eta horrek asko laguntzen digu. Esan ikusentzunezkoak oso estrategikoak izan direla, telebista programa aipatu dudana, hitzetik hortzera, edo bertsoa.eus gure atari tematikoa ezinbestekoa dira. Eta gero txapelketaren arira ere zuzenekoak eskaintzen ditugu, txapelketako saioak zuzenean eskaintzen ditugu, finala adibidez oso arrakasta handiko emisioa izan ohi da, eta horrako gozak egite ditugu. Txapelketa bezalako proiektu mediatiko bat eukitzea, zuek badukazue jai bat adibidez, ezta, biziposa festa, edo horlako jaiak, edo horlako zerbait proiektuak eukitzeak asko laguntzen du. Horren arira asko hitzen dezaketelako edabidetan, bai? Gure adibidez, bertsolari txapelketa nagusiak, bertsolariak ezagutzea ematen laguntzen digu, zeharka gure beste proiektu danak ezagutzeko aukera ematen digu, eta bestetik, beste buru batzuk aktibatzen ditu, eta kasu batzuk esplikatuko ditut. Adibidez, 2009ko txapelketan, 4 urtetik behin gauzatzen da txapelketa, 4 urteko zikloa dira. 2009ko txapelketan, Euskal zinemagile bati buruan piztu zitzaion dokumental bat iteko gogoa, Asier Altuna zinemagileari. 2009ko txapelketa baliatu zuen grabazio prozesu egiteko, eta 2011 urtean Donostiako zinemaldiaren sail ofizialen aurkeztu zuen produktori, bai, dokumental hori. Horrek bertsolaritza bere esparrutik atera eta beste plano batean jarri zuen. Eta ez ezaguna zen jende askok bertsolaritzaren berri jakin zuen. Horren aritik adibidez, kasu asko gertatu ziren, horren aritik adibidez, Atletik Fundazioko eragile batek pentsatu zuen kirolaren balio onak erakusteko bertsolaritzarekin zerbait agian interesgarria zela. Bai? Eta horren poderioz Atletik Fundazioarekin eta Real Sociedad Fundazioarekin gaur egun daukagu bertso derbia izeneko ekimen bat. Urtean 2 alditan bertso derbiak egiten dira. Toran bertsolaritzaren buruz ere, beste lekuetan ere hitz egiten da, bai? Eta horrelako ekimenak sortzen dira, bai? Aurtengo, 2017an izan genuen udazkenean azkeneko bertsolari txapelketa nagusia, eta horra diez beste kasu bat, ezta? Errealetik deitu zituzten finalista guztiak, eskerrak emateko, eta bereiek errealak euskal kulturgintzarekiko ere baitulako konpromesuak, partidura eta horrezko sakea egin zuen Maialenek, izan da izugarria, bai? Maialenek prestutasuna agertu zuen, guk ez ditugu bertsolariak behartzen, horrelako lanak egitera, baina Maialenek eta finaliste prestutasuna zuten juteko eta bar, eta Mesirekin agertu zen, eta horrek eragin zuen, hurrengo astean, estatutik dei pila bat jaso genituen, edabide desberdinetatik bertsolaritza zertzen galdetuz, eta elkarrizketak eskatuz, bai? Horrelako gauzek, oinarrizko lanon batek, beste buru batzuk aktibatzen ditu eta horrek elkarlanak sortzen ditu eta abar. Gero esan, guk elkarlanean sinisten dugula, guk ez gure markaren, gure bertsozale elkartearen marka komunikatzen, proiektuetan sinisten dugu, eta horren elkarlanak egiten ditugu erakunde desberdinekin, baino proiektuetatik. Adibidez, ikastolen elkartearekin, ari gara eskolarteko txapelketa antolatzen dugu, urtero, bai? Horrek mediatikoki, difusiorako beste ahalmen bat ematen dugu, edo AEK-arekin bertsokorrik antolatzen dugu, bai? Edo lehen aipatutakoa Atletik eta Errealarekin bertso derbia antolatzen dugu, eta horrelako ekimenen bitartez, bai, zabalkundean asko ere egiten dugu. Gero, esan dut, agenda oso aberatsa dukagula. Gure problema da, agenda hori ondo uztartzea, ze asko gara, eragile asko gara elkartean, ez dakit lehen aipatu duda, baina lanean gara soldatapean 70 lagun guztira elkartean, eta ohiko dinamikan beste 100 lagun daude borondatez batzorde desberdinetan lanean. Oso jende dinamikoa, oso jende sortzailea. Orduan, buru asko daude martxan, eta gure lan handia da barne komunikazioan, bai, agendak bateratzea, sinkronizatzea, gure komunikazio lana ondo planifikatzea, elkarrez zapaltzea, edabidetara epe jakinetan bidaltzea, guk erabakitzea noiz bidali, noiz komunikatu. Gure lanik handina, eta maiak parrite du, baina gure lanik handina hori da. Guk ez daukagu sormen erabili beharrik komunikazio gaiak sortzeko. Gure lan handina da hori guztia ondo antolatzea, baina ezinbestekoa da, Ze edukitzea ekimena, baina ez baituzu ondo komunikatzen, edo ez badukazu agenda bateratu bat, ez dizu ezertarako balio.
Eta, bueno, guztiontarako zer, guk zorionez, elkarteak apustu handi bat egin zuen komunikazioan, sorreratik, oraindik ere elkartean persona bat eragiletzan zegoenerako eta berekin akordioa egin eta telebistan lania hasi ziren, bertsolaritza erakusten, eta poliki-poliki apustuak egin ditu, ezta? 2006 urtera arte, bai, ez zeon persona bat dedikatua, bai, komunikaziora, ez zeon persona bat. Ni sartu nintzen 2006an lanean, eta ordura arte zen persona konkretu bat txapelketaren komunikazioa gozatzeko, modu oso puntualean. 2006an erabaki izan sail bat sortzaia dedikazio jarraituarekin. Eta hortik aurrea garatzen joan da. Gaur egun komunikazio sailean eragiten ari gara Amaia eta biok, ikusentzunezko ekipo bat daukagu 7 lagunekoa, ez daude dedikazio oso, ze grabatzera doa, ez da orduan dedikazioak komeni da ez izatea agian batzutan dedikazio osokoa, bestela ez du baliabideak ez dute ematen, eta gero dokumentalista talde bat daukagu, eta horiek argazkia diala, hemerotekaren jarraipena dala, ikusentzunezkoen erregistro dala, eta asko laguntzen digute. Orduan, komunikazio talde potentea daukagu lanerako. Baina hau izan da, ibilian elkarteak egin ahal izan duelako proiektu hau.